Gutun urtean aipatzen dena gai nagusia da amnistia, ez? Azpimarratu nahi izan dena da, eramana izan den borroka, arrazoi politikoentzako eta helburu politikoentzat eramana izan dela. Eta borrokaren eta militanten engaiamendu politiko hori, alde politiko hori ez dela antzi behar. Zenta amnistiaren eskakizuna ez da bakarrik presoen askatzeari lotua. Lotua da aterabide politikoari. Beraz, amnistiaren eskakizun orokor bat da, beste eskakizun guztiak barne biltzen dituenak. Eta prezeski politikotasun hori lehentasuna emaiten diona. Hegoaldean amnistiaren eskakizuna aldarrikapen hori baztertua izan da, eta ezker abertzalean, eta hortako da ezker abertzaleari buruz zuzendua bereziki lehen urratsuntan. Baina ez dugu nahi alderdikerietan erori. Nahi dugu amnistiaren eskakizuna alderdikerietak harat edatua izan dadin, eta helburua da gizarte osoa, euskal gizarte osoa, aldarrikapen horren inguruan biltzea. Ez daiteke bakerik, egiazko bakerik, amnistiarik gabe. Beraz, agun sartzen da estrategi berri hontan. Hastapenean egana izan zen, estrategi berri honen motorra izanen zela indar guziak biltzea. Justuki guk nahi duguna da indar guziak biltzea amnistiaren eskakizunaren ingurian. Amnistiaren eskakizunak barne biltzen baititu aterabide politikoak eta bere ondorio guziak. Amnistiaren gaia iparraldean ez da bate tabu, kontrakoa. Ez da bate isiltzen, ez. Aitzian emana izan da, iparraldeko alderdi desberdinetako ordezkariek izenpetu dute hitzarmen bat, onartzen duena amnistia. Amnistiari buruz dueteko urratsak onartu dituenak amnistia hitza erabiliz. Orduan, ez da ukatzerik, justoki konsentsua sekatzen da, elgarren errespetuan egiten da, neuri galdain gabe bere ideiak ukatzea. Eta uste dut, hegoaldean ere, desmartxa berian, edo gisa hortako desmartxa batean, sartu beharko ginukela. Ez da antzi behar hegoaldean, amnistiaren aldarrikapena berriki hartio, normaltzat bezala maiten zela ezker abertzalean bedain, ez? Aintzinean maiten zela, aldarrikatzen zela. Eta gaur egun baita ezker abertzalean ere, ez da gehiago aipatzen ala amnistia. Eta horrean, batzu ausartzen dira, argi-argia da hori jaitea, baina ezker abertzalean batzuk ausartzen dira amnistiaren aldarrikapena mai gainean ezartzea. Ausartzen dira. Horrean, hasi dira batzuk, eta uste dut, mugimendu hori abia puntu bat eman zaio, aldarrikapen hori amnistiari emaiten diogu tokia, mai gainean ezartzen dugu, eta segituko dugu mai gainean ezartzen, eta uste dut, iniziatibak sortuko dira han eta hemen, eta gero eta gehiago, eta beharko da berriz ere hasi amnistiaren ingurian lasaiki mintzatzen, eta hori baino gehiago, estrategia berri hau, estrategia aldaketa hau, amnistiaren gainean oinarritzen.